Egunon, gaur jardunaldi feministetan izan dugun ardatza izan dira gorputzak eta sexualitateak. Plazara atera ditugu guretzako gorputzak eta sexualitateak izaera politikoa dutelako eta feminismoak hori kontutan eduki behar duelako, eta horretarako gurekin eztabaidan izan dira Medeak, Bala taldea, Sare Lesbianista, Elkartean federazioa eta Ozen taldea izan dira gurekin, eta izan dugun eztabaidetariko bat da gorputzen politikotasunaren zilegitasuna eta sexualitatearen zilegitasuna feminismoan, ezta? Erabat aldarrikatu dugu sujetu feminista hori, baina baita ere sexualitatea izaera politiko bezala. Eztabaida berez izan da, eta galdera batzuk oso potenteak bota dira, baia feminista izan gaitezken edo feminista izatea eta heterosexual izatea posiblea dan, adibidez, kriston eztabaida sortu du, ez? Horrek erakusten du zein anitza dan feminismoa, eta gure salda honetan zelako aniztasuna eta zelako errealitate ezberdinak uztartzen diren, ezta?